Bueno, gaba pasatu deu Zarako polikiroldegian, han lo indegu. Jaiki gea, eta, bueno, nahiz eta pixka berandu gozaldu, gozaldu deu, eta jungea bi taldetan. Bibilbide luzea eta motza indegu. Eta juntatu gea Uztaritzen. Han Uztaritzen egikoetxean, hitzaldi bat eman digute euskoari buruz, eta da hemengo moneta lokala. Esplikatu digu nola dagoen oso ondo dedatuta, eta zenbat diru mugitzen duten, eta baita ere nola behaien irabazi batzuk hemengo elkarte batzutara juten da. Besteak beste Luzaindiara. Bukatu deunean hitzaldia euskoari buruz, bazkaldu deu, baita ere Uztaritzen, eta handik biziketan zetorri gea itsasura. Eta hemen, astebukaeran, Errobi Festivala emango da, eta hemen daude langile batzuk prestatzen festival hori, eta horiekin afalduko deu, eta biak osalduko deu. Eta asko gustatu zaigu.